Europa. Bari nau, Werner Herzogen liburu bat, diario moduko bat irakurtzen, tipoak idatzi zian, Amazonasen edo Fitzcarraldo pelikula egiten ari zenean, eta izugarri ederra iruditzen zen. Zein, osa oso liburu ederra da, eta osa, zine gile gisa interesgarria iruditzen bazait, idazle bezala ere, nire ustez oso tipo brillantea da. Gomendioak egitekotan ikusi adibidez, azken aldian berriro berreskuratu denan zerbait ikusuntzen ezketan izan da Treme telesaila. The Wire-en egileak David Simonek egin duen Treme telesaila, New Orleansen kokatua, eta oso interesgarri dut zait, ba, badelako ziurrenik, ez dakit nola esan, iaia dramarik edo akziorik, drama ez baina, akziorik ez duen lehendabiziko telesaia. Pisu guztia pertsonaiengan sustengatzen da, eta badira hori ez, iria da protagonista, New Orleans, Katrina Osteko New Orleans kasu honetan, baina protagonistak dira hiritar simple eta normalak, musikoak, poliziak, eta ez dakit oso, osea, hasiera batetan koste egiten zaizu telesailaren erritmoan sartzea, baina behin sartuz gero izugarri telesaila ederra iruditzen zaizu. Like moons in a shrine. Bai, bai, nik uste itzala baino nire ustez bi formatu ezberdin dira. Zuk tele seria oso aproposa da etxeko sofan kontsumitzeko. Baina inorrez doa zine areto batetara serie bat ikustera. Nire ustez lehen aipatutakoa. Bereiztu behar da, edo nik behintzat bereizten dut zinea eta ikusentzunezkoa. Ez hau ez dakit oso ikusteko modua ezberdinak dira, eta ikusteko modu edo molde ezberdin horrek ere esperientzia asko ezberdintzen du. Oso ezberdina da, lehen aipatu bezala, zinereto batetara jun, iluntasunean, etxetik atera behar izan hori, espektakulo batetara jun, eta espektakulo hori zine batetan ikustea, edo etxeko pantailan nahi dezun moduan, nahi dezun orduan, telesail baten hiru kapitulu ikustea. Niri bi aukerak gustatzen zaizkit, ni oso telesail zalea naiz. Baina ez da gauza bera opera bat zuzenean ikustea edo opera baten diskoa entzutea, ez? Esperientziak ezberdinak dira orduan. Akaso jende asko jotzen duela telesaila ikustera? Bai, bueno, ba, errazagoak direlako, baina jende gehiago ere entzuten du Rihanna, ba, beste eman musika proposamen baino, ez? Erostekotan, ez dudalako egunero erosten, baina erostekotan berria erosten dut. Erostekotan gara erosten dut. Eta duela urte bete, pare bat urtera arte edo, igandetan El País erosten nuen. Baina utzi nion El País erosteari ere. Eta, esan dakoa, erostekotan bi horiek erosten ditut, eta ez ditut egunero erosten. Marratariak, zerrenda ez dakit nola botako nizkizuke, baina berria, gara, argia, zuzeu, nontze berri, entzun, kaguke, debaldekoan eta ere ibiltzen gara, sustatu. Ez dakit, askotan gertatzen zaigana da, hauek izan daitezke, referentzizkoak, El País, Diario Basko, hauek dira referentzizkoak, baina askotan gertatzen zaidana da batetik bestera salto egiten dudala. Ez? Batetan zerbait ikusi eta harke referentzi bat eman eta bestera salto egiten duzula. Orduan nahiko irakurketa kaotiko egiten dut, baina bueno, bai, badira aipatutako hauek dira gutxi gora bera jarraitzen ditu dara. Hau ere, liburuekin eta pelikulekin bezala. Zaila egiten zait, hitz egin dezaket zer ari naizen entzuten, azken aldian eskuartera ze iritsi zaidan kontutan hartuta. Eta
adibidez, entzun dudan azkeneko diskoa izan da Ura Patrikan, Neighbor bikotearena, bain zuzen ere, Asier Artunak eta Maria Fernandezek pasazi datelako diskoa, eta gustora entzun ere. Ba, bestetik, zentzu horretan oso, oso eklektiko naiz. Gustatzen zait, rock and rolla. Ni rock and roll zalea naiz, rocka baino rock and rolla, ez? Pixka rocka eta dantzarako bajoera duen musika, garajea, baina bestetik ere, ez dakit, bazken aldian, ezakit kotxean, ba, zianan ben, edo anari eraman dezaket, eta ezakit, Euskal Herrian egiten den ia, ezakit, ez guztia, baina ia guztia, bueno, entzuten saiatzen ez, bintzat entzun aldiren bat edo eman, ba, gehiagoan lanagatik ez, ba, lanera eta iristez izkidalako eta ba, kuriosidade soiaz. Bai, egia da, gaur egun musika kontsumoa piluletan edo kantuetan soilik egiten da, baina ez da musikan bakarrik, azkenean zinean ere gauza bera gertatzen da, ez? Zinea, ja ez da zinea, ikusentzunezko bihurtu da, ez? Zinea lehen garai batean zinera joatea eta pelikula bat ikustea etzan bakarrik. Pelikula ikustea baizik eta bat zegoen hori eremu zehatz batetan egiten zen, kondizio zehatz batzutan egiten zen, eta gaur egun ikusentzunezkoak txeko pantailean, edozein tokitan edo telefonan ikus ditzakezu. Nire ustez esperientzia ez da gauza bera. Eta disko bat entzutea edo MPLU bat entzutea, telefonoan entzutea ez da gauza bera. Ni zentzu horretan oso traketxan ez teknologiekin. Osea, ez da nire ustez nire kasuan ez da aukera kontu bat, baizik eta gabezi kontu bat. Eta oso txarra nahi zen ez gauzak gesterak orduan edo kontsumitzerak orduan edo ez zait gustatzen ordenadore aurrean behar duena baino gehiago egotea, orduan nik oraindik diskoa jartzen dituen horietakoa naiz. Eta adibidez, viniloa erosten dut, baina ez vinilo bilduma zale bat. Vinilo erosten dut objektua gustatzen bazait. Viniloa objektu gisa eta karpetan gatik, diseinu gatik, barruko kuadernon gatik, horregatik erosten dut askotan, ez? Ez hainbeste igual, entzuteko edo entzutea gani. One Sunday morning, one sun is gone.